representazio LGBTIQA dauka eta ere dibertsitate raziala, eta nire ustez hoberenetako. Zer gertatzen ari da Sirian? Azalduta minutu batean. Nik uste dut gaur egun ez dela violentzia existen. Bakarrik gauzak inventatzen ari zaret, eske horre... Baina non da feministak Afganistanen kontra gertatzen ari dena, zer egiten. Bai, denon borroka da eta bai, zuek esaten duzue oraindik opresioa dagoenik, baina... UNICEFen arabera, neska 8etako bat violazioak sufritu ditu. Violentza, zure bizitzaz amatatu alduzu. Baina haiek ez. Bakea lortu dezagun, zuentzat, haientzat, denontzat. Bakea pote huntz bat bezalakoa da. Gure esku dago betetxea. Egonkortasuna da bakearen oinarria. Bakea, askatasuna dagoen tokian loratzen da. Bakeak denbora behar du hasteko. Aniztasunak guztiak konektatzen eta batzen gaitu. Zer falta da zure potean zure bakea izateko?